Nola hasten da, txupinazu eta gero, nola da... Paun, eske Iruñean zugatatzen zara parrandaz eta esaten el momentiko, ez, gauza bilatzen. Tartatzen dira gauz pilo bat. Bueno, batez ere, pues, ya lagunekin elkartu, nola ez, hemen, pues, pasadugun bi urtetakin eta hori, ba... Izangoa kristona urten ez da, ba? Kristona, ez dakizu nola utzi dudan Iruñea, eh? Zegoen, baina, bueno... Gainezka, ez da, bai, pentsatzen dut. Bai. Utsi dudan irelekua, baina, gero, beste bat atera biharko lan izartzeko. Bai, ez da. Eta ongi, eta, bueno, pues, zer egiten dugu? Bueno, pues, batez ere hartzen dugu, egiten dugu amaiketakoa kuadriakin, pues, edo peñan, edo etxetan, edo, bueno, aurten, lekua rapatzeko izan da, kriston borroka, eh? Ez. Eta, bueno, pues, gero, maiketako eta gero, ya, pues, parranda. Parranda. Eta, bueno, ya, ez dakit, bazkaldu gordua ez dago, afaltzeko gordua ez dago, bueno. Da, aldunak aldun neurrian jaten bai, gubiar bai, da, bai, da, bai, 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 bai. Horretik garrantzitsua dira, olako gozari potentiak, bai, ez da? Amaiketakoa berezi da, San Ferminetan. Saltzen, baina gogorra, baina gogorra izan behar da. Bai, ez da? Eta gero, ya, pues... Alduena, depende, igual ya jendea ez da iriste, ez da maskiren txako. Es, pero bueno, bai. Onda, onda. Bai.